Tia! Ze, donie? Tia! Egon lasai, ez te giro hemen da, egon. Egon, hola, egon, egon lasai. Hola. Zema pixauko zian mamutilara, egun bakilo? Ez bote gutxilo. Ba, hortxe, kilo atzuk gora bera. Ba, momentu aiatzean, kilo bat ez ikusi handia zukek. Bai, hoi aladek denetako prepazioa behar. Australian hoiek eitxura, bai. Baino makala etxuk. Gehi esangoia gondiken. Horrexo. Gure nervio laurdena baleukian, dio. Ordutxe, zahuzko konta jo guztat. Hola. Baina behar ba, hoiek bendik urte batzuta ikasiko ie. Denbora behar. Ez zakela pentsarito. Pixkanaga gure teknikarekin kontuatzen. Indarra, erabiltzen jakin beharrazio. Eta hori gu gogolentzen makiaude, dio. Kanada eta Australia eta oiek oraindik oso atzeatan zikituna. Oiek etxoke gurekin kopatzen. Arrozide, txia! Ez du zapidurri hode! Hop! Jo! Hop! Jo! Hop! Horre beste ez dut zehazteko na, Horre badi bere tamaina. Ja, nisart ez duzak! Hop! Gaizke, besteak bestik horre beste ez duten. Ta, gauze jandek, gauza harina jangoan noski. Komplex platera, bi yogur frutas, eta orain hau. Earki adia izi badaki. Bai, ni pasik apaitze konbeni zaitzen, txule eta erba. Grosaik batez, zegin ezala gitzen beste anabeu, ikiarre utxa. Zenolako ipurdiko hartuko jendeak, ibeste baino gerritxago jasotuz bekenean. Jo. Ne gustorako ez dut txofiopa, Tia! Sekulo baino beto jarriak zen eta hau. Bueno, orain hasieran gaudek, eta honekin egin behar diak proba. Beste baino gutxigoz gaituk izango, ala? Horreke, zein gozia paneik, dio! Kalteik, ez? Idi probatare hau erabiltzen die. Eusen doitegin ariok izango ikori. Oain, gizen txeun ala ez? Tia, bota! Bota izona! Hola! Ire muskuluak diferentziara egnitek, ni masak ematen hasi nintzenetik. Ea, tamaina ederrean dauzkat. Ine ikasoiak, eta ondo binikoa ez. Eta gaineaik ikontak karrea ikoe. Beste aia arretazio moten. Eta gainea horren beste bilo itarten daudenean, gauza serio hartu gara zurek. Ez bizioarekin bakarrik etxo jaten. Aizaki, nik nire diru parte gatezkate, eta nire kene bota, Biar, bertan. Dio! Dio! Ni gaurre goizeko behatxetako alizadeo kajada horrozen. Eta nire diru kantzeudek zai. Noizen behin jutea ez txarra. Eta ni bazpa ere, ama boste menio june egiten nauk. Ia nire diru kandauden ikuste. Nire diru katea, ian aurren kontatu eta gero berriro gordeara zizeba. Etxene zomen dituk euki behar baina, ale gutxi fiau, Bueno, bihar bertan botako dugu bai sinalea, eta kezka gutxio. Etorri, nire atxo zarra ireik askoa behotzea. Makila bagauza erakutsi gotio gorrek. Zeri, izkutako betxukoit bai plazako baino ale dio. Era ere babotez, emakume beti emakume zagoitu. Han hemen eta Australi. Bai. Gauza motxa gehatek. Bai, haze eskapa da emakumea jaio bagila de dio. Bai.
Amaika aldiz pentsau izatea gauza bea. Baina, hoi dire, zebait eta lehena hoiak utxio beto, Nerea geho hola biltzak, Ba, ne hoi haidek lezioa ikasten, kapen aldatxen, Beno, zema gazoaldi komertzei guko. Gaur iruite manera izkiau dotore. Besteak, behin jasoi, 21 zehundun, Ja.